Egun sentia Gazan, eta nire lehen pentsamendua betiko bera da. Urik izango alda gaur. Ur azpiegitura suntzitu zuten. Hautsitako odiak, kutsatutako deposituak. Ordu bete baino gehiago egin dut bidean. Batzuetan askoz gehiago. Tanta gutxi batzuetarako nire segurtasuna arriskatzen dut. Ordu luzez egoten gara zain. Gaur ia egunero bezala. Ur kutsatuak gaixotu egiten ditu gure seme-alabak. Urdaileko arazoak, azaleko infekzioak, bereziki haurtxoentzat eta urdunentzat. Ura bilatzen gastatzen dudana, deskantzuz galtzen dut, lanez. Neskatila askok eskola uzten dute laguntzeko. Ta nire hilerokoa iristen denean ez dago higienerik, ez dago pribatutasunik. Batzuetan, biltzen dudan ura ez da iristen garbi mantentzeko ere. Hondamendiak gure laboreak ere suntsitu ditu. Gure soroak obra hondakinez estalita daude, eta gure baratzeak urik eta elektrizitaterik gabe, lur emankorrik eta ureztatzerik gabe, ia ezinezkoa da elikagaiak ekoiztea. Hau egun bat da Gazan, egun bat milakoen artean, baina hondamenean ere bizitza defendatzen jarraitzen dugu.